Guri hainbeste borroka kostata gero, norbaitek esan du hitz magikoa, feminismoa mainstream da, eta orduan derrepente bihurtu da guai, matxista izatea. Asko pentsatu gabe, baietz esan nuen, nahiko harin, hori da pizkar gaztelaniaz esan da la vida en caliente, hon nintzen beita, eta, klaro, ba, gero konturatu nintzen gauza asko zez, zibilian, bueno, ba, konturatu nintzen eta konturatzen naiz, jende askorentzat izan nintzela, ba, 50 urteko gizon, ba, unibertsitateko irakasle, katedradun, gizon jakintzu baten, ordezko neska gazte eta bertzolari batez, nire tituluek ez zuten asko balio bueno, kanpoko ikuspegi horretatik. Orduan egia iritziera hasieran izan zela, bueno, batekoa eta egin behar da eta egingo dugu, baina gero konturatzen zara iritzi nintzen moduan iristeak izan zituela holako pozo bat, edo bueno, izan zu, azkenean ibilbide guztia kontutan hartzen dudanean atzera begira, denak dauka garrantzia ibilbidean, iristeko moduak, itzultzeko moduak eta tartean egindakoak. Agian horregatik sartu nintzen, 25 urte nituelako eta ez neukan oso argi egiten ari nintzena edo ausartegia nintzen momentu horretan, hori dena dimentsionatzeko, bueno, kapazitate gutxiago daukazu 25 urteekin. Asko ikasi nuen ere, bueno, helduagoa nintzen zentzu askotan hortik atera nintzenean, baina ondo gogoratzen dut, alde batetik beldurra, sentitu nuen beldurra, beste alderdi batzuetako hautagaietan asko nabaritzen zen paternalismo hori edo etengabe horregoteko zilegitasuna duzula demostratu behar hori, etengabe eskatzen dizute hori gaztea zarenean eta bereziki emakumea zarenean, etengabe demostratu behar duzu, bueno, merezi duzula hor egotea, kapaza zarela eta zilegitasun hori duzula, eta hori lan bikoitza da, lan politikoa egin behar duzu, baina zure lekua etengabe egunero hartu behar, okupatu behar duzu ere, eta agian hori da gehien gogoratzen dudana. Ni joan baino lehen baneukan beldur hori, ez nik ikusten duen, ba, nire burua estigmatizatuta, ez, azkenean ni Madrilera nindoan, baina ez da bakarrik alderdi ezkertiar batetik, oza, alderdi independentista batetik, eta gainera oraindik borroka armatuaren posoa oso orain baino askoz ere presenteago zegoen. Orduan, nik banekien estigma hori baneukala, eta kasetarientzat, kasetari askorentzat hori baneukala. Gainera emakumea nintzen, gainera lodia naiz, orduan ez naiz nire bizitzan egin dudan ezertan, ez naiz egon normatiboen eta politen bandoan, beti egon naiz itxusien bandoan, ez? Kasetaria datozenean, badirudi, ba, etxaila datorrela, eta zaude, oza, zuki gartzen duzu, tensa zaudela. Niet, joaten nintzen Madrilera azte hartetan, etortzen diten ostegunetan, eta etortzen nintzen leher eginda, baina leher eginda, ba, igon izan manu bezala Hernio eta Gorbea egun berean 10 aldiz. Kontrastea gogoratzen dut, euskal edabideen eta estatu mailako edabideen artekoa eta tratua bestelakoa zen. Askoz ere errazagoa, gertukoagoa, baina momentu batean hasi nintzen tertulietan parte hartzen baita estatu mailako edabideetan, baina asko atrera joten nintzen eta oso ondo gogoratzen dut kontraste hori. Jarrera askoz ere bortitzagoa zela espazio horretan, normalean Euskal Telebistan eta Euskal Tertulietan giroa oso politikoa da, eztabaidak bortitzak izan daitezke, baina tonua ezberdina da, lasaiagoa da, baketsuagoa da. Ezke tertuliak da genero bat debekatu egingo nuke. Ni tertulia askotara joan naiz ETB bat eta bin, Madriletik itzulita gero, lehenengo urtean. Eta euskarazkoak, tira egia da, errazagoak direla ez dakit zergatik, baina euskarazkoetan giroa niretzat asko zerrazagoa zen. Naiz eta jakin zurekin daudenak, ez daudela ezertan zurekin ados.
Baina gaztelaniazkoak, agar baina zer da hori? Ze violentzia maila dago eta gero, ze autoritate maila daukate telebistan bizi diren pertsonai batzuek. Baina badaukate autoritate hori, onartzen zaie, eta ateratzen zara handik, erabat zapalduta, eta sentsazio hori... Gizonezkoak dira beti, eh? Beti, beti. Eta sentsazio hori izugarria da. Gu bizi izan genuenan abortuaren legearen reforma txiki bat, ez? Adinekoak eta baimenaren kontua, baina berdin da, nik uste dut, berdin dela zein den gaia, ez? Azkenean, badago... beldur bat edo, ez, feminismoari edo ez nuke esango emakumeen askatasunari, ze politikoki ez da zuzena norbaitek hori esatea, ez nien hau emakumeen askatasunaren alde, baina azkenean beti da bai baina, ez, eta orduan askatasun guztiek muga badaukate. Eta gero, egia da importantea dela a kongresuan erabakitzen den guztia, baina nik uste dut orain, adibidez, bai da bai legearekin ere ikusten dena da, boterea ez dago hor bakarrik, orduan, kontra badaukazu botere judiziala, edo kontra badituzu medioak, edo kontra badituzu beste botere batzuk, ba azkenean, bueno, pertsona moduan zuan ulatzeko saiakerak egitetik aparte, ba, ikusten dugu zer gertatzen denez, ze pertsepzio sozial gelditzen den gai hoien inguruan orduan, iruditzen zait alde batetik dagoela hori, eta gero beste alde batetik, zenbat kosta zaigun guri, zenbait diskurso feminista, edo zenbat kosta zaigun guri, erabaki feminista batzuk esparru politikora eramatea eta kontrako iritziak eta erabakiak zer erreson hartzen dituen jendeak, ez batean nola, osea, guri hainbeste borroka kostata gero norbaitek esan du hitz magikoa feminismoa mainstream da eta orduan derrepente bihurtu da guai matxista izatea. Azken legealdi honetan inoiz baino urrats handiago eta garrantzitsuagoak eman dira eta horrek meritu oso handia dauka. Baina normalean eskubideak konkistatzeko lan handia behar da, oso neketsua dena, baina hauek galtzeko, bueno, nahi, normalean erresa da konkistaturiko edo azkarrago galtzen dirak konkistaturiko eskubideak. Gizarteari begira eta honintzak ondo esplikatzen zuen aldaketak eman dira eta badirudi momentu honetan antisistema eta modernoa izatea, ba, matxista izatea dela, hori aldatu da, orain duela bost urte antisistema izatea ezkerraren aldekoa izatea zen eta orain ba, boxen aldekoa izatea da eta hori bueno, nahiko kezkagarria da. Politikaren garaia dau eta desinformazioaren garaia dau eta horrek eskuina elikatzen du antipolitikak eta hemen gertatzen dena da askoz ere gizarte politizatuagoa garela. Politika beti izan da oso presente gure egunerokotasunean, asko hitz egiten dugu politikari buruz, gehiago informatu egiten gara eta horrek eragina dauka gero botoan. Estatu mailan hau ez da gertatzen ari, jendea alde batetik nazkatuta edo nekatuta dago, ez da hainbeste informatzen, ez dio hainbesteko garrantzirik ematen politikari eta gainera politikak nazka ematen dio momentu honetan. Eta boxen diskurtsoan adibidez hori argi ikusten da, hortaz elikatzen dela, antipolitikaz elikatzen dena dela. Eta antipolitika oso arriskutsua da, antipolitikatik monstrua datoz. Azkenean irabazten duten diskurtsoak dira naiz eta gezurra izan, ba, jendeari iruditzen zaio, ba, bere ipurdia salbatuko diona izango dela, ba, ez dakit, ba, gogorren hitz egiten duena, edo ba, txorradetaz ez duena hitz egiten, ez da, ez dugu hitz egingo genero violentzia, emakumeez eta gauza hau ez, hitz egingo dugu lanaz, eta hitz egingo dugu krisitik ateratzeaz, eta hitz egingo dugu, ba, espainolak ondo bizitzeaz, eta ba, kanpotik datozenak, ba, gu ondo bizi begara, gero, baina lehenengo gu, ez, orduan, diskurso horrek kalatzen du, eta barru-barruan, hori da boxen diskursoa, ez lehenengo gu, batez ere zuriak eta heterosexualak eta gizonak, eta gero barkutik berez eroriko da jende pila bat, hori da eskuinaren estrategia, ez? Ba, guk eraikiko dugu barku bat guretzat,
batzuk berez eraikiko dira eroriko dira barkutik, beste batzuei bultza egingo diegu eta eraikiko dugu mundu bat gure neurrira. Kontua da ez direla horiek bakarrik. Ez, noski. Gaizki sentitzen den jende askori eskaintzen badiozu identitate indartsu bat eta urkari bat, migranteak izan daitezkena, emakumeak, ezagiz zer, bueno, seguruago sentituko dela edo bere zinegona leunduko dela diskurtso horrekin eta diskurtso hori oso erresa instalatzen. Zazpi urte pasatu dira ja. Ez nagoenetik Madrilen eta ez daukanetik bilduren barruan ere bat ere kargurik. Eta impresioa daukat badaudela egoak ezkerretik eskuinen arte, ez dagoela alderdirik ego eta pertsonalismorik gabe. Boterea esaten dugunean egia da ezkerrak eta eskuinak leku desberdinetan ikusten dutela boterea, baina gure botereko kota txiki horiek defendatzen direla alderdien barruan. Eta nire impresioa da, bueno, Bildun ere egon zela horretatik. Eta, bueno, pena ematen dit, ze azkenean esaten dio nire buruari, ez? Bueno, ni etxera etorri nintzen edo etortzera gonbidatu ninduten. Hori da galdera eterno alde batetik. Eta gero beste alde batetik, pena ematen dit, ez? Gure burua eskerti hartzat aurkeztu eta gero ze motatako jokabideak baloratzen ditugun gure alderdien barruan, ez? Zer da baloratzen dena, nolako bozeramaileak nahi ditugu, zer baztertzen dugu, orduan alde batetik pena ematen dit. Ze iruditzen zait, ba beti zazpi urte pasatu dira, ez naiz gaur egunekoa hitz egiten ari, baina iruditzen zait oso politika egiteko modu maskulinoak defendatzen direla, baita emakumeak jartzen gaituztenean ere, ez? Eta modu horiek ikusten badute ez direla zure moduak, edo ez duzula nahi, edo bestera batera funtzionatzen duzula, edo pixkat librea zarela diskurso aldetik eta egindako esaldiak ez dituzula errepikatzen, ba bueno, nahiago duzula gauzak zure modura esan, ba orduan hasten dira retizentziak, deskonfiantzak eta zu egunero jartzea, ezak zenbat kasetariren aurrean, pentsatzen zaudenean, ba zure alderdikoak ez direla fidatzen esango duzuna, oza, tentzio horri ezin zaio aurre egin. Agian egoak baino boterea da gakoa eta boterea nola kudeatzen den oso era maskulinoan kudeatzen delako alderdietan. Ni goratu dut idazkari nagusi izan nintzenean, egunero pasatzen, sufritzen nuen, boterea nuelako eta botere horrengatik egunero borrokatu behar nuelako.